Bazen behin, Kulongo portuan, niortetik gertu, batelari bat. Jendea ibaiaz bertze aldera eraman bertzerik egiten etzuen gau eta egun. Egun batean, niort horretako bi kordelierreek ibaia gurutzatu zuten, biek bakarrik batelariarekin. Eta, pasagunea Frantziako luzeenetakoa denez, asperdura pasarazteko, batelaria enamoratu nahian hasi ziren biak. Baina, batelariak behar bezala erantzun ziren. Hala ere haiek, bideak nekatuta etzeudenez, eta ezur hotzak izozturik ere, eta ez da emakumearen arbuioagatik lotxatuta ere, indarrez hartzea erabaki zuten. Edo bestela, batelariak uko eginez gero, ibaiara botako zutela deliberatu zuten. Neskak berriz, haiek faltsuak eta maltzurrak bezain zuhurra eta prestua baitzen, errantzien. Eneiz iduri dudan bezain zakarra, baina bi gauza eskatu eginen dizkizuet, arren, eta gero ikusi eginen duzue emateko prestago nagoela ni zuek eskatzeko baino. Bi kordelariek, San Frantziskorengatik zin egin zioten, eskatzen zioten guzia emanen ziotela nahi zutena lortzeko. Eskatzen dizuet, errantzienak. Zin egin dagizuela, inori ez diozuela, inoiz gure abentura hau aipatu eginen. Haiek pozik agindu zioten hori, eta gero behaiak errantzien. Plazera banan-banan hartu eginen duzue nigandik. Zeren lotxatu eginen bainintzateke, biek batera ikusi eginen banin duzue. Erabaki bada bietatik zeinek izan nahi duen lehena. Haiek ikusi zuten eskatutakoa oso bidezkoa zela. Eta gazteenak onartu zuen zaharrena izanen zela lehenengoa. Horrela, uarte txiki batera hurbildurik, batelariak gazteenari errantzion. Abade txitona, gera zaitez hemen otoitz egiten, zure laguna bertze uarte batera eramaten dudan bitartean. Eta iluntzen denean, goraipatzen baldin banau, hemen geratu eginen da eta biok elkarrekin joanen gara. Gazteak uartera jauzi egin zuen. Zaharra, batelariak bertze uarte batera eraman zuena noiz itzuli eginen. Baina, ara iristean, bere ontzia zuhaitz bati lotu izanen balu bezala, hau errantzion fraideari. Lagun, zoaz eta ikusi lehenago ea non kokatzen garen. Abadea uarteara joan zen, leku egoki baten bila, baina batelaria, ura lehorrean ikusi bezain laster, zuhaitzari ostiko bat emanik, ibaian barrura urrundu zen txalupan eta bi fraide onak bi uarte desberdin haietan utzi zituen. Ahal zuen garrasi handiena egiten zien bitartean. Itxaron jaunak, jainkoaren engerua kontsolatzeko, daukazue niregandik behintzat inolako kontsolamendurik lortuko ez baituzueta. Abadeak belauniko jarri ziren urertzearen ondoan, lotxarik ez emateko erregutuz. Eta batelaria portura eramango zituela esaten bazuen ere, ez zuen alakorik egiten baizik eta gero eta gehiago urruntzen zela bere kolkorako mintzatzen. Zoroan intzateke zuen eskuetatik ies egin ondoren berriro amarru berean eroriko banintz. Eta irira sartu zenean, senarra eta magistratuak ikustera joan zen. Jainkoaren graziagatik bi otso arriskugarri atzaparretatik ies egin zuela. Eta haiek harrapatzeko esan ziren. Denak joan ziren haien bila, inor ez txikia ez haundia harrapatu nahi ez zituenik geratu gabe. Fraide gizagaixoak, hain segitzi handia iristen ikusita, balkoitza bere uartean ezkutatu zen.
Adanek jainkoaren aurrean biluzik ikusi zuenean bezala. Lotxaz beterik zeuden egindako bekatuagatik, eta zigortuak izateko beldurrangatik erdi hilik baleude moduan dardarka zeuden. Hala ere, preso hartu zituzten eta gizonek eta emakumeek haiekin barre egin eta zirikatzen zuten. Batzuk harrituta zeuden. Abade on hauek kastitatea iragartzen digute eta gero gure emakumei kentzen diete. Beste batzuek zioten. Kanpotik zuritutako ilobak dira. Baina barrutik ustelduta daude. Eta beste ahots batek garrasi egin zuen. Fruituengatik jakingo duzue zein zuhaitz mota diren. Fariseoen aurkako idatzitako pasarte guztiak bi atxilo gizagaixoen aurka erabiliak izan ziren, baina epaileak bere nagusiaren eskaeraz lagundu eta askatu egin zituen elizakoei sekularrei baino zigor gogorragoak ezarriko zizkietela ziurtatuz. Eta denak asebetetzeko, fraideek esaten zuten mezak eta otoitzak egingo zituztela. Epaileak beraz, nagusiaren eskaera onartu zuen, eta atxilo eman zituen komentuko sotora non preso hartu zituztenak. Gizon zuzena baitzen, ibaia gehiago ez gurutzatzeko, aitarena egin gabe eta jainkoaren izena aipatu gabe agindu zien. Hauxe da, beraz, ekimen berri hau, Buktegi eta Nafar Ateneoa elkarrekin egiten ari direnak, Heptamerona euskarara ekartzeko. Eta zuk ere, ekarpena egin nahi balen baduzu, ongi etorria izanen da, zalantzarik gabe. Eskerrik asko eta ikusi arte!